Ongi etorri saiora. Saio hau berdintasun saila da Bermeoko udale liburutegian artean antolatutakoa da, elkarlanean egin dugu. Bermeoko udaleko berdintasun sailan lanan ardatzetariko bat indarkeria matxistarik gabeko bizitzak sortzen edo eraikitzen laguntzea da. Eta ez da bakarrik momentuko erantzuna ematen duguna. Lan egiten dugu baita ere prebentzioan, kontzientziazioan, aitortzan eta erreparazio lanetan. Eta horregatik gaurkoan begirada berezi bat jarri nahi izan dugu estatuek Euskal Herrian eragindako tortura politikoan, erabilitako indarkeria matxista horretan, eta argi daukagulako ez dela iraganeko kontu bat, baizik eta gaur egunera arte iristen den errealitate bat dela. Ondorio pertsonal, kolektibo eta politiko sakonak dituena. Gurekin Olatz Dañobeitia eta Ceballos eta Maite Zarate Alvarez ditugu. Olatz Dañobeitia ikertzaile feminista da, Euskal Herriko Unibertsitateko Gasteizko Hizkuntza Fakultateko Soziologia eta Gizarte Langintza Departamentuan. 2024an Euskal Herriko Unibertsitatean defendatu zuen doktoretza tesia, irakurriko. Militantzia eta errepresio politikoaren azterketa feminista bat, 80ko ezker abertzaleko emakumeen kasua. Bai? Tesi hori 8 urteko ikerketa prozesu bat izan zen, eta hor barruan egindako lanan ataltzu bat da liburua. Liburua ez da bakarkakoa, eta lan kolektibo baten, prozesu kolektibo baten emaitza da. Orduan lehoko galdera, kokatu ahal izateko lehoko galdera da, nondik sortu da liburua, ze beharrek eraman zaituzten liburua egitera. Bale, arratsalde on, lehenengo, Aixa, erantzun aurretik nahiko neuke eskertu asko. Nitzat oso pozgarria da udal batek proposatzia liburu aurkezpen hau, eta gaina berdintasun sailak. Udal baten berdintasun sailak proposatzia. Zehaitzik, hori jadalako berez gutzat aitortza bat. Dalako tortura politikoa, violentzia matxista izan danen aitortza bat. Eta liburu hau dana dago idatzitza hori esateko. Orduan, hau ez da egunero pasaten, eta nahiko neuke azpimarratu hori, egunero ez da pasaten, berdintasun alorren barruan violentzia matxistaren mota hau kontutan edukitzea. Hori esan da, zehaitzik liburu hau eta kolektibo prozesu hori, justo horreaitzik. Alde batetik gauza ezberdina batu zirin horrez, baina ni egon nintzen, zuk esan duzu modura, 8 urte tesila etzen, eta tesila egiteko prozesu horretan makina bat pertsonakin egon nintzen. Gero nik ikerketa honetara dakart eta tesira dakart neure bizipen da esperientzia, neure biografia pertsonala. Beraz horrek esan nahi dau neupez, ezagutzen ebala beste hainbat kide eta emakume. Eta momentu baten, Nafarroako torturatuen saria sortu zen, esango neko ez da Maite, lehenengo esperientzia pertsona torturatua geure, autoantolakuntzarako erabaki baten, gero eraia sare hori edatu da Euskal Herri guztira, eta Nafarroako torturatuen saretik kide feminista batzuk emagineri, emagin elkarte feministari, eta neuri proposatu euskuen eurak eukela prekupazio bat, kezka bat, eta zan torturaren inguruko begirada feminista egoala oso apala, garatu barik, eta sakontzeko premia bat egoala.
Orduan, abia puntua da premina bat, da eskaera bat. Eta horren gindun batzar bat, eragile feminista ezberdinak, kide ezberdinak, kide feminista ezberdinak bai, tortura bisinikuak, eta ziginen aztertzen, tortura ikuspegi feministatik eta emakumeon bisipenari lotuta, zenbat gauza dagoz egiteko. Eta mai bete, arbel bete, tema urten zirin ez. Eta lehentasunen artean proposatu zirin bi. Bat zala marko bat edo interpretazio bat, betaurreko batzuk ez, interpretazio marko bat edo betaurreko feministetatik begiratzea tortura politikoari, eta bigarren izan zen erreparazioa, bai? Erreparazio ez horren beste igual instituzionalari, bai, baizik eta erreparazioen beste dimentsio ezberdinari eustia. Hortik, holantzik sortu zen prozesua eta egon gara 3 urte, bai, prozesu honetan. Orduan, liburuan dago nire tesiaren zati handi bat, alderantziz. Liburuko zati handi bat da nire tesiko gauzak, baina liburu honegaz ben gendun beste prozesu kolektibo bat, engendun 2024ko abenduan jardunaldi batzuk, eta horbe batu gendu zen, psikologo, kazetari, abokatu, torturaren aurkako talde ezberdinetan, mugimendu feministako, baita be aditu batzuk, mundu mailako beste gatazka politiko armatu batzuk eta beste violentzia prozesu batzuk aztertu daben aditu batzuk, edo violentzia sexualaren terrorea aztertu daben kidiak, nerea Barjola bera, bai, aztertu ebala berak Alkaserreko kasuaren, bai, hori 80. hamarkadakoa, Eta, prozesu horretatik sortu da liburua. Horra itxipe bai liburua tauko zatal ezberdinak, ez da testimonio liburu bat, hau importanti da, hor behin gendun gogoeta zan, asko eztabaidatu gendun, testimonioak sartu ala ez. Eta, pentsa gendun igual, testimonio mota batzuk, igual emoteko garaia igual atzian izteko momentun gauzela, edo behintzat, ondo hausnartzekoa, bai, 5 edo 10 egun horretako bizipen batzun testigantza, igual, aztertzekoa dela, nori enmon, noiz enmon, nola esan nahi dut, ze baldintzetan eta barrez. Gure gogoetizalako 40-50 urtean edo haunbeste urtean tortura ukatzen egondan, ukatzen zan urte guzti horretan, testimonioa eta tarteka gorputz markak izan dira modu bakarra tortura existitzen zala baieztatzeko. Horren ganean lanketa judizial bat egonda, etengabe artxibatzen egon diran kaso guzti horrek, eta orduan horren ondorioz, sarri testimonioetan indar gehien hartun dau, tortura osatzen daben teknika multzo horren relatoa. Hau aplika eustien, hauei eustien, hau eta hau, bai? Baina barriz, testimonioetatik kanpo eguan, baina nola zelan sentidu ginean, egun horretan, 5-10 egun horretan, eta batez be ordutik aurrera, bai? Haun beste hil egin dira, eta beste haun beste bizirik gauz ez da. Orduan, horreguala testimonio bat, edo jakintza oso bat, esperientzia oso bat, ezintasun pilo bat, min pilo bat, berbiktimazio pilo bat, beste violentzia pilo bat, bai? Edo beste boteretze pilo bat, ostian gertatzen zana ez. Baina aldi berin izaten du, ostras, baina zelan landu memoria, zeu bada memoriarik eta bat bebai ez da, eta gazte belaunaldiak, ez da benak tortura politikoaren testuinguruan hasi ez diranak edo bizi ez diranak,
Eta borraitxik sortu genduen relato bat, adibidez, bai? Liburuko zati bada relato fikzionatu bat. Eta da, pilo bat testigantzetan oinarritutako kontakizun bat. Ez dana bakarri zentratzen tortura, teknika ezberdinetan, baizik eta ze paisaje bizi genduan, ze giro, bai? Giro horretan eta baitxabe torturaren eragina pertsona horretatik harago. Ailegauak ez, inguruko pertsona, lagunak, herritxarrak bai, liburuan beste helburu edo ekarpen bat alako be bai, sujetoa kolektibizatia, ez? Torturataz berba egiten dugunean, ez da bakarrik 5.000, ondo aztertuzkero dinue 10.000 algarila ailega, bai ez, ongabi hor karpeta urdinekin batzen ez, baina bota 10.000 baizik eta torturari beldur eukinda parte hartze soziopolitikoa alde batera itxi daben pertsonak. Erbestera Euskal Herritxik kanpo joan diranak. Hemen edo kanpuan, baina gaixotu diranak. Bai? Torturari beldur eukitziak euren bizitzan, inkluso momentu baten, inkluso euren osasunean, eragin bat eukidabenak, ez ordun. Evidentemente, horren ondorioz, kartzelan dago zendanak, ez ordun. Ikusten gendun, bueno, askoz sujetu hori, askozaz zabalaua zala, ez? Eta, bueno, horreitzik liburu indugu tarteka modura, ez? Doitzaurre badala Emagin elkartiak lanildo bat zabaldu dau gai honeaz, eta hori dabe albiste posgarri bat, eta hor azaltzen da zehaitzik, gero relato fikzionatu hori, eta gero bai, ez? Marko teoriko moduko bat, eta gero amaieran be bai, hau be nahiko neuke azpimarratu, naiz eta, bueno, maite ez, gonbidatu berezi modura eta niri ilusio handia etxen doz, bera egotia hemen, eta da gu aiagara liburu hau egitera, premina batetik, utzune batetik, baina bebai aurreko benaldietako torturatu daben emakumiak testigantza mondelako, mugimendu feministako kide ezberdinak bebai, lanketa bat egin delako, eta aurreko belaunaldiak egin da belako lanketa bat, bai? Historikamente tortura sexista deitu izan jako Euskal Herrian, baina egin da lanketari, eta nik hor kokatzen dut maite ez da, aurreko belaunaldi horren parte, eta nahi neban, ilusio handia etxeustan, berak zelan ez, bere bizipen, eta bere militantzi, eta bere toki ez, mundua ikusteko, eta tortura eta indarkeria matxista ikusteko toki horretatik, zelan ikuste ban liburua ez, etxeustan ilusioa zezue parik, hau esan egongo ez. Tordun amaieran genealogia moduko bat dago, oso laburra, oso inkompletua, baina bueno, asko lusatu naz, hori da nire... Bale, aipatzen zu, nik liburu osorik ez dut amaitu, zati bat, bai, esan duzu moduan leuko atal horretan ondo kokatzen du zer etorko dan gero. Niri harreta ditu diana da, tortura politikoa Euskal Herrian bai, indarkeria matxista nertzetako batela adierazten duzue, bai irakurtzen noala, indarkeria matxista gaur egun indarkeria mota askok osatzen da bie, eta ikusten dutena da, genero ikuspuntutik hitzen den irakurketa be, pausu bat gehiago moten dauela, gizonek zelan bizi izan dauen be agertuten dela da aztertu itzen dauela. Berban ikulertzen dut hori be badala ikuspegi feminista batetik begiratzeak dakarron hori. Darduan nahiko nuke horren inguruan iazo zerra batzuk azaldu. Bai. Karo, gure alegina izan da tortura eta emakumeak binomiotik alde egitea, urruntzia, ezta? Eta izan da, daukau mugimendu feministak urte asko hauko, mundu mailan, Euskal Herrian 30. hamarkadatik ona
gabiltza, ez da, eta ibili dira haunbeste, eta hor praktika politiko bat egon da, eta praktika politiko horretatik be teoriak sortu dira, eta gaur egun, esango genuke, inkluso disiplina bata, unibertsitatean erakusten dana, eta orduan, hor badago jakintza asko eta betaurreko sendo batzuk, ez da? Eta orduan, gure ahalegina izan da, teoria feministak eskaintzen dozkun betaurrekuetatik goizan torturiari begiratzen, bai? Horratxik ez da izan ahalegina begiratzia bakarrik emakumiok eukidogun esperientzia horreri, noski, eta lehentasunez, baizik eta ez. Orduan, teoria feministak ze ekarpen, pilo bat ekarpen daukoz, baina euretariko bata arreta ipintzen dabela botere harremanetan. Bai? Kasu honetan, sexu eta generoaren araberako botere harremanetan. Eta zelan sortzen den generoa, bai, zelan ez, sortzen den, gizarte honek sortzen daben gizonak, gizarte honek zelan sortzen daben emakumiak, besterik ez, beste bitartasun horretan, eta gainera garai historiko bakoitzian eta gizarte bakoitzian zer dan gizona izatea eta zer dan emakumea izatea bebai definidu egiten da, bai? Eta eraikuntza horren barruan bizi gara, ez? Eta gaina horreaz batera gainera botere harreman bat, ezta? Proposatzen dugu. Kasu honetan gizoneskua botere egoera baten kokatzen dugu emakumezkoen aldian edo emakumezkoekiko, ez? Orduan, hori bada teoria feministak egiten daben ekarpen bat, gure galdera izan, orduan, guria eta ni betez izan alegintzen izan, ostras, orduan, gatazka politiko armatuak zer eragin eduki dau generoa eraikitzeko orduan eta alderantziz, bai? Gatazka politiko armatuan emakume modura eraiki edo ezi gaituzten pertsonak egon gara parte hartzen eta gizon modura eraikiak izan diran pertsonak egon dira parte hartzen, bai? Eta horrepe badauko ondorio bat, ez? Orduan, teoria feministaren ekarpen horretatik, zer da ikusi duguna? Adibidez, tortura politikoaren helburuetako bat izan dela, hori botatzen dugu guk, hipotesi modura, izan dela generoa berregitea garai horretako gizarte patriarkalak eskatzeban neurrira, bai? Zan nahi dut, emakumezko asko azteko, normalian atxilotutak amaitzu daben emakume asko da, partaidetza soziopolitiko bat, edo armatua, edo partaidetza ezberdinak egon dira zelako, eta hori berez bada genero mandatu baten apurketa, bai, dalako, bai, bizitza politikoa edo partaidetza soziopolitikoari lehentasuna ematea, bai, bikotetu umeak ekarri ez, eta eremu horretara lotzea zarago, beste espazio bat lehentasun bezala ipintza, badaia mandatu bat apurtzia, ez. Terreno, eremu politikoa, espazio publikoa eta politikoa be, ez, gizonari ez leituniko territorizua da, ez. Orduan, zentzu horretan, torturan zigortu da arau hauste hori, edo zigortzen alegindu da arau hauste hori, bai? Nik hori da, ez, izan testimonioak irakurri eta gizoneskuak eta emakumeenak insulto motak eta bai, horre informazio asko do zentzu horretan, ez da. Horren arriskua da, horrek sortzen dabela, bai, erruduntasun batzuk, lotza batzuk, dinamika batzuk, harreman mota bat, bai norberen gorputzaz, bai norberen pertsoniagaz, bai norberen urkuakin edo maitxiakin eta munduagaz. Harremantzeko modu horretan, bai, sortzia hori, eta horren tentaldi bat isaleike, bai, askotan lotzatzen garinean edo errudun sentitzen garinean, mina dago, ez da, eta askotan, joera bat isaleike, emakume txartzat jo bagaitxuze,
zelan desegin hori ez. Eta gizonen kasuan, eta herririk herri liburua aurkezten, eta gizonak hitza hartzen da benian be, ez? Torturan, ez? Gizontasuna, ez? Eso zelan kolpatzeko saiakera bat egon da, bai? Adibide bat, ez? Ibakek egindaben ikerketan, bai, Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko egindaben ikerketetan, agertzen da, ezta, ba, teknika batzuk, batez be, gizonen genitalitateetan, karo, ez? Orduan hor goaz, karo, gizontasuna zelan eraiki da, bai? Indarretik, potentziatik, horregaitik genitalitatea, da gizontasun hegemoniko edo nagusi dan hori, ez? Horren apurketaren pendulazoa edo isalekelako horixe berau indartzia. Ez dakit ulertzen da jolas perverso bat, ez? Baina, ez? Eta, bueno, ikusi duguna da, alde batetik hori, ez da? Tortura politikoak igual bai bilatu dabela genero arteko harremanakin zer ikusia daukon dinamika batzuk, ez? Ez dizenak bakarrik Estatu Espainolian gertatu, baizik eta mundu mailan be, intensidade ezberdinakin badabe pasadana, ez, bai? Eta hor ikusi duna da, biolentzia politikuk eta biolentzia matxistak oso logika antzekuak, oso bide antzekuak egiten dabela. Hau da, dira bi dominazio mota, bai? Eta dominazio horretan dago alde simbolikoa, alde estrukturala eta simbolikoa da, biolentzi simboliko eta estruktural horrek ez da benin funtzionaten edo estanean nahiko dominazio zapaltze, isiltze hori mantentzeko aktibaten da biolentzi fisikoagoa, ez? Fisikoa zautzat, psikologikoa, sexuala eta fisikoa, ez? Orduan, kasu horretan, biolentzia politikoa, regimen politiko bat, kasu honetan, Estatu Espainola, proiektu politiko zehaz batekin, irakurtzen dau, arriskuan dagola, mehatxu bat dela, mugimendu politiko bat, ideologia bat edo ideologia batzuk, eta aktibatu egiten dago, ez. Eta gu izaten dugu, ostra, ez, generuan eixan badau berregin, ez, zan dugu, ez, 70. hamarkadatik hona be bai, genero arteko harremanari dagokionez, mugimendu feministaren borrokiari esker, hainbeste gauza lortu dira, bai? Ez da bakarrik eta ez da gitxi, ez? Gatoz baia, ez, diktadura hostian datorrez, abortuari lotuniko burrukadanak, dibortziotik bertatik, hainbeste aldaketa, ez? Eta duen, ezki igual be bai, hor partaidetza soziopolitikoan egon diren hainbeste emakume, kuantitatibamente geroago gehiago zirinak eta kualitatibamente bebai, hori igual basan bebai mehatxu bat genero ordena albana desestabiliza, aldabana bai, hipotesi bada, igual emakume guzti horrek baziren referentzia bat, ez? Inkluso beste ideologia bat edo euskaldunekin zerikusirik ez euken emakumentzako, bai? Hau da, emakumeak askotan egiten dugu feminismoan, ondo dago, garaipen batzuk eukitzea, pero orain bizitzen gauzena, pero hasta aquí. Horia larregi dago, pasaten dagoz, bai? Karo, garai horretaz gauze beretan, horbe aldaketak, gertatzen dira, eta momentu baten, hori da beste hipotesi bat proposatzen duguna liburuan, ez? Honeaz nahi dut esan, aztertuzkero tortura goaz analisi politiko oso bat egitera. Eta aztertzera, Estatu Espainoleko proiektua, da proiektu linguistiko bat, ekonomiko bat, ideologiko bat eta generoko bat. Uniformea ez, Podemos eta Voxen edo PPren genero proiektua ez da berdina, bai? Baina euren debatean, baina badauka genero marka, ez? Estatu proiektu politikoak badaukate genero marka hori, eta askotan ez dut zau harretarik ipintzen ez.
ez dakit asko lusatu baraz edo galdu banaz, zeitzen azu ehari ja? Bai? Bai. Eskerrik asko. Bueno, bat matek espada uzarraitzen, galdetu egitela. Bai. Beste huelda bat emoten nuen, aipatu duzu hildo berriak zabaldu direla, eta gaur egungo eztabaida feministan ateren bat zabaldu dagoela, edo ekarpen bat izan dela bai prozesue eta liburu ere bai. Bai, hor egin dugu, hildo bat zabaldu dau Emagin elkarteak, bai? Emagin elkartea da, elkarte bat ikerketa eta formazio eta artxibo lan feminista egiten dabena, sortzen dana bilgune feministari lotuta, hau da, Euskal Herriko mugimendu feministaren barruan da, feminismo zehatz bat, ez? Batzu feminismo abertzalea deitzu dotze, beste batzu feminismo, euskal feminismoa, nahi da modura deitzu, baina bere, ez, iraganian deitzen jakon, zapalketa hirukoitza kontutan eukitxe ban feminismo hori, bai, nazioa, klasea eta generoa, bai, zan nahi dut ez dela mugimendu feminista, baizik da. Baina euren kezka, bai, liburu honen proposamenak bai konetaban, eurak be aldez aurretik identifikata euken kezka bateaz, ez, eta da, mugimendu feminista anitza da, urte askotako historia dauko, eta gai honeri dagokionez ez da egon ikuspegi bakar bat, eta beti ez da egon gai honeri aurrez aurre begiratzeko jarrera bat, edo jarrera bateratu bat, bai? Seguramente, azizkero atzera begira, ez da egongo adostasunik bez, bai? Baina, biztaneuan, gaur egun, gai hau ez dagoela mugimendu feministaren agendan, agenda politikoan, eta aregitxiago lehentasun maila bategaz, bai? Eta gai honeri begiratzeko modua, bai, hau da ez, indarkeria matxista mota badena espezifikoa helburu politiko batzukin aplikatu dana, gu deitu dutzagu genero indarkeria politikoa. Beste batzu deitze hotze, onja gaztelerara jokot, zau asko Latinoamerikan garatu dabe, violencia politiko-sexual, beste batzuko mugari gabentzune ban aurrekoan, violencia política con razón de género, modu ezberdinetan, deitzu aldotzagu, baina da, indarkeria politiko bat aplikaten dana emakumeak partaidetza politikotik aldentzeko. Bai? Guk egin dugu indarkeria politiko horren kartografia bat, hau da, egin dugu zerrendatu indarkeria matxista politiko horren praktikak zeintzu diran. Horren mutur bada tortura, baina beste mutur bada egunero ikusten gaudena, ezta? Emakume bat urteten bada prentza horreko bat emoten edo parlamentora, bai? Edo momentu honetan gertatzen dagona kazetari feministakin. Ze gaur egun online mundua da beste mundu bat paralelo, ez? Ba hor bai, haun beste emakume, kazetari edo militate feminista amaitxu da berretiratzen, bai? Zehaitxik, dalako violentzia maila gure aurkoakua handiza dalako. Bakarrik emakumeen kontra, ez. Baina gure kontrako burla, mehatxu, amenaza, gutxieste, mespretxu, dana dalakoak, bai, lotzen da beste indarkeria matxisten logikakin batera, bai? Eta dauko zer ikusizak gure gorputzakin, gure sexualidadiaz, gure harremanakin, eta ustez ez garela gai, bai? Ez dago kigula espazio horretan mugitza. Hori da indarkeria matxista, genero indarkeria politikoaren, beste bat, ez? Eta hori dago plantatzen duen kezka bat, hori biziri dago. Hau da, bai? Eta horti noia beste kontzeptu batera, eta da, torturatu da, edo beste indarkeria matxistekin gertatzen den modura, indarkeria matxistak, baita ere, tortura politikoa existitu da eta existitzen da,
posible delako. Impunitate ezberdinak existitzen direlako, bai? Hemen egiten dugu azterketa bat, Irantzumendiak ekarrita, ez da, impunitate historikoa, impunitate politikoa, bai, impunitate ezberdin, judiziala, baina impunitate patriarkala be bai? Orduan, da, komunidade bat, proiektu politiko bat, beraz, komunidade bat, edo herri bat, edo sexu bat, edo garaian garai, bai? Bihurtzen da torturagarri, zelan deshumanizatuz, bai? Eta behin deshumanizatuta, pertsona edo kolektibo horren kontra dana da posible. Dana da posible. Dagolako sistema judizial bat, klase politiko bat, kazetari batzuk, herritar batzuk, unibertsitate bat, eta bar, edo bestaldera begiratuko duena, edo, bai? Edo ukatuko duena, edo minimizatuko duena. Ordan hori, indarkeria matxista guztiekin bizi dugu, lehen eta orain, eta baita be torturaen kasuan, de hecho, titula horti dator. Sorginak putak terroristak ez, dira mundu mailako 3 kategoria, ez? Definizio horietan sartu aldirena pertsona mota ezberdina, depende kontestu politikoa, interes ekonomiko-politikoak zeintzu diren, ezta? Euskal Herrian sorginak putak terroristak dauka bere genealogia, ezta? Bai? Bosei mendetakoa, bai? Baina, bueno, munduko leku ezberdinetan beste bat. Baina dira, eraikuntzak, ezta? Deshumanizatzeko, kriminalizatzeko, isolatzeko, eta hor dago eraginkortasuna, ez? Isolamendu politikoa, komunikazio falta eta errepikapena, ez? Etengabe, horrek bihurtzen dau biolentzia bat eraginkorra edo efektiboa, ez? Ta bueno, guk uste dugu hori pasaten dela indarkeria matxistekin, baita be torturarekin, ez bakarrik plano individualean norberari, bai? Tortura bizi izan osteko bizitzan, baizik eta herri modura, bai? Edo aliantza politikoetan, bai? Kolektibo bat torturagarria bada, torturatzen ari badira, mugimendu politiko bat beste mugimendu politiko horrengana, eta mugimendu feministan ere berdin, bai? Feminista batzu beste batzuengana hurbiltzeak zu ere torturagarri bihurtu altzaitu. Hori da, beldurrako lan funtzionatzen da, dominazio, ez? Ordu normalean joera da, aldendu, bai? Oso, ez? Pasa alda, bai? Orduan, bueno, aliantza feministak, mugimendu feministaren barruan, zen mugimendu feminista da oso gauza anitza, oso anitza, bai? Batasun handi batago Euskal Herrian. Horren dauzan ez dago zela debatiak, bueno, usteot biztan dauzela, gaina mugimendu feministak publikoki moten dauz gure debatiak, ez? Bueno, honek ekarri dituz, zauriak ekarri dituz, gatazkak, eta apurtu dituz aliantzak, esango neuke, bai? Orduan, liburu hau da, saiakera bat, apur bat, bueno, beste kontestu politiko baten gaoz, eta ber kontestu politiko barri honek izten dozkun adostasunak eraikitzen begiratzeko begi biztan dagoen indarkeria matxista bati estatu batek gauzatu dabena zuzenean. Zuzenean, ez estrukturala eta simbolikoa. Baiz eta bere dimentsio zuzenan. Hori oso larria da, ez? Oso larria da, ze dago estatu bat egiten. Bai, bere langile publiko ezberdinen egonda egiten, ez? Bere langile publiko ezberdinen bidez, hori frogatu da, orduan, bueno, hori da oso, bai, gai bat gure iritziz, mugimendu feministak oso kontutan hartu birko leukona, ez da? Gaur eta biharko partaidetza politikorako emakumeak edo genero disidente ezberdinak partaidetze politikorako ze baldintza ditugu orduan. Ez? Ez dakit, erantzun dizudan, hau da emaginen kezka bat.
eta liburuaren arrazoietariko bat. Igual maitekin Bai, ni posarren, maite entzuteko. Igual aurkeztuko zuzun. Bai. Bueno, nik lehen ezaut ja aurreratu naz, bai. Bueno, ilusioa etxe eustan, maitek be partartzia gaur. Ni alegintzen nago liburu aurkezpenak izatea be saretze bat, eta ez, ahots ezberdinei lekua egiteko modu bat. Eta, bueno, bai, maitek, bueno, igual eskamengo asko jasabuz dozu, ez? Bale. Bueno, nik tailer baten ezagutu neban, bai, errepresaliatu politikoak eta feminismoaren inguruan egin gendun tailer baten ondala nire tesiko prozesuan, nik ez da izimaturte ja. Ze, bueno, hau da, ondala 10-15 urteko gogo baten bidia, bai. Eta, bueno, horre ezagutu neban, gero berto pagara egora ezberdinakin, bai, errepresaliatu modura eta bai txabe feminista modura, bai. Eta orduan nahi neban, beren bi begirada horretatik, apur bat liburuaren inguruko gogoeta egitea, egon damen Bermion, lanian urtasko, hone Lartibairako rekupera dugu, hor da bilondarrun, wiki emakumeetan jota fuego zanbine ban, baina buru belarri, eta memoriaren gaiekiko eta bebai ez, sensibilidade berezia dauko, hor dago ez, bere familiako bai, ari bati tiraka memoria lan bat egiten, eta orduan esango neuke, maite dela militante feminista bat, memoriaren aldeko militante bat, eta indarkeria matxistaren ertzau ere ezagutzen duena, bai, Estatu Espainolak haunbeste emakumentzako prest zeukan, ez? Violentzia hori bizi izan da belako, eta zentzu horretan bizo gara pareko, bi emakume erreparzialatu politiko, eta bueno, horra arte nire aurkezpenak. Ez da, Maite? Horrik asko. Bueno, hemen seguruena dana gehixenak ezagutzen nauzue, Euskara Teknikariz izan nazelako 24 urtetan Bermion, ez da? Orduan, eta baite be, militante feminista be bai izan nazelako, rimegumenduan, Bermion be bai, eta behar badanik ez dakat kontzientziarik asko berbainotena Bermion eure errepresaliatu modure. Ezta? Batzutan bai, baina ez askorik, ez da egon egokierarik edo bada kontu bat bebai, kosta itxenakuna, esati ni be torturatu ninuten. Ezta? Holan, lehenengoko pertsonan esati, kosta itxen da. Kosta itxen da, baina alperrik ez di pasa 54 urte. 82an atxilotu ninduten eta 7 egunetan egon itxan torturatuta. 4 egune indautxuko komisalde izan eta beste 3 hain izen politxa daukan Puerta del Sol horretan, geutzako Euskaldun askorentzako izan dana horroren ati handixik sartzi, ezta? Ez dut emongo hemen neure testigantza, ez dalako ez momentua eta ez lekue bai. Lekue bez, baina bai hori esaten dut pizkat kokatzeko nundik berbaingo duten. Edo nundik esatzatenik olatzari bai, etorriko nazeu ez Bermiora. Bueno, zeure liburuaren aurkezpen honetara. Eta lehenengoko gauz izan birdotena da, zorizionak emon bitzaz olatzeri, eta ez da peloti egitearen, baina bai, uste zoriontzeko moduko kontu bateaz urte askotan implikatu dala, eta berak esan daren modure, neutzako hornetxetan urte guztixetan, egin jaben gauza importante bat izan da, pizkat, komunidade bat sortzi horren ingurun bebai, ezta?
Ze egize dabe bai, nik neuk esate baterako, nik neure buru konsideratzen dut pertsona bat militantena zena euskaren aldeku eta feminismoen. Eta Euskal Herrixean askatasunaren alde bebai. Hori sentidu izan dut gaztetatik, eta implikatu izanaz, hainbeste kontutan, neure bizitzan zer, ze dakizuen ez egia jubilatan hau, eta orduan horrek nahi dago esan, urte asko dakatezela bebai, ezta? Orduan, bilakaera horretan, ikusten dutena da, bakoitza gara neurri handi baten be geure sasoiaren produktu bat bai, ezta? Toka askune testu inguru politiko eta soziala be alakosi izan da, eta horreri erantzun hitzagu geure sinismen eta geure pentsakeratik. Eta ikusten dutena da, atzetik datozen, neure atzetik dinote, belaunaldi barrixagoak dizenak, eta olatz izan legena, eta gazteagoak, jungazela pizkat belaunaldixetan bidiek zabaltzen, eta feminismotik esango neuken neurri handi baten egin dugule hori, ezta? Eta zabaltze horretan beste aukera batzuk zabaltzen direpe bai. Bai pentsateko, bai alkarreaz komunikateko, bai hemen liburu honek planteatzen dituezen hausnarketak eta emoten dituezen pistak bebai, ez? Nundik nora bebai aletu leikez, aztertu leikezen kontu guzti honik, ezta? Eta neutzako hori oso pozgarrixe da, ez? Horrek nahi dau esan, kate baten sentiutenaz, ez? Olatzek esan dau pizkat implikatuta nahuela bebai memoria kontuetan, ania zinitzen neure iziko, aman iziko baten historixea aztertzen. Eta hori bekontadot bermion pizkate horren azterlana nora eruni nuen bebai. Baina konturatu nintzen horretan, paralelismo asko da zela, eta horrek eruten zaitu pentsatera, hemen ari bat ez da eten, estatuk kolpe enbonbenetik, 1996an, eta gaur egun erarten ez daize 100 urte pasadizen, hemen ari bat da. Eta ari hori askotan, hemen dago eskutata ez da, maia azpixan ez dugu ikusi behiten. Eta orduan neutzako, era honetako hausnarketa bat egite eta liburu baten idazti eta aukeri eukitzi irakurri, azpimarratu, pentsa, ostabere irakurri, ostabea azpimarratu, neurut asko kosta azta liburu irakurti. Asko kosta azta. Bai kontzeptuen aldetik bai, kontzeptu batzuk oso trinkoa dizelako eta zerpentsa emote dut zuelako, baina beste alde batetik be horre pentsamendu guzti datozelako, ez da? Osea, hemen badau ari bat, eta ari hori ez da eten eta ez da apurtu. Alde batetik errepresioana, beste alde batetik be burrukana be. Hemen jarraitzen dugu bai, ez da? Hemen jarraitzen dugu, pentsaten dugulako, herri bat gazela, eskubide dakaula herrix izateko, geure hizkuntzagaz eta geure identitate guztiz bai, ez? Eta holan sentidu dut. Baina, hoxe ez, benetan pentsaten dut aurrera pauso handi bat ala, bebai, alkarreaz jarri, hasi berbetan, hasi pentsaten, eta honase ekarri, berbetara, eta kontzeptuetara. Eta hortizik, proposamen konkretu dauz hemen bebai, aurrera zer egiteko. Kontzeptu interesgarri asko da hemen, neure ustez, eta disiplinamenduaren esate baterako neutzako nahiko klabi da bebai, ez? Azkamaten, zuk ez dozu zenien beteten, inposatzen dozkuzen rolak eta jokabidik eta beste erabateko andra bat zazenin, edo neska bat, eta gero andra bat zazenin, bildurrak eta errepresioak eta tortura horretara du zuzen dute, eruten zaitzu horra, denbora guztixen, ez da?
bai gizonak eta bai andrak bai, Orduan, bueno, nik neu pentsaten dut Euskal Herrixean egon dala, hoxe ez, grina handi bat eta badala bai, denboran arabera gauzak aldatzen juten dizen arren, logikoetan modun bai, ez? Baina badala grina bat beste erabateko mundu baten bizitzeko eta pertsona libreagoak izango zen mundu baten bizitzeko, eta nik pentsatzen dut liburu honek horra bidien beste pauso bat emon dau, ikuspegi feminista batetik, eta honek balizu behar dozkule bai, pizkat, torturak lagauzku zen min guzti horrek, pizkat, erreparateko bai, berrosatzeko. Ni ontxe momentun nabil Euskal Herriko torturatuen sareko taldean, ez dakit jakingo duzuen, baina herri pizkat hori lan hori egiten gabiz, karpeta urdin batzu daoz, eta nahi dalako gizarteratu azkenien, eta abotsa emon, torturatu gaituen pertsonei, geure abotsa bebain nahi dugu, gaur egungo egoera politikun hortxe egoti bebai, ez? Eta batzutan entzuten di gauza batzuk gogorrak, eta ostabere, norberan historixan mugido itzen daben hori bat, ezta? Baina, oin dela urte bete esate baterako, EAen, bain lehenengo Nafarroan, da gero EAen, lege bat zabaldu dabe, eta aukeri eukidugu horra aurkezteko, eta lege horren pean deitze hotzue batzorde batera. Eta batzorde horretara deitzu ninduen ondela urte bete. Da izan zan, lehenengoko bider kontaten emana niretzako seguru esan leko baten. Hau da, ezagunen hartin, edo ni seguru kontuan egon neikien leko baten. Baina oso importanti izan da, antxe kontati. Osea, 8 bat lagun edo ziren antxe, eta gero horrek testigantzak gogora institutun geratuko dizbe bai, grabata, eta oso importanti izan da hori, ezta? Ze entzun, nik sentidu nintzen, entzun da. Eta entzuten bazaitzue, behar bada nik sinisten dizut hori, feminismoan askotan erabili dugun lelo hori bebai, benetan sinisten duzu, ez? Sinistu eraitzen dutzu, ez? Baina, importanti izan arren, hori ez da benetako erreparazioa. Hori da, zati bat. Eta benetako erreparazioan ikustot, ariketa kolektibo eta komunidaden aldetik etorriko askule bai. Bueno, hortxe. Listo. Momentuz. Nik gauzatxu bat aldot. Maite entzuti da, beti da, interesantia. Eta apur bat maite jundan bidetik, eta igual hon arte ez totzauen leku asko ez, eta da reparazioena, ez? Berba potolo batzu doz beti horrez, egia, aitortza, justizia, ez? Reparazioa, ez errepikeapenerako bermeak, berba oso potoluak asko, ez? Nazioarteko, ez? Gatazken resoluzioen estandarretatik datozenak eta bertokotzia oso gomentagarria dana, beti ez. Baina bebai dira, mugimendu feministak bera bebai, egia, aitortza, reparazioa, ez, violentzia matxistekin be, bada ez, lantzen daben biktima bai, giza eskubideen biktima, zer da biktima, biktima ona, biktima txarra, gai honeaz begertatzen dena, bai? Nor da biktima ona eta biktima txarra. Hor badagoz lekzio asko, ez da, mugimendu feministak be, historikamente, impunitate eta justizia esan murgildu da. Eta torturaren aurkako borroka hori da, gaur-gaurkoz, bai? Orduan, hor badagoz ikaspen asko ez da mugimendu batetik bestera aplikatu aldana eta alderantziz, ez? Zentzu horretan, esaten da nien liburu hau dela bi itxasoren arteko, esaten da ez, neuk esate dut barkatu,
bi itxasoren artean, ez? Itxaso bada feministia, ez dotzolako begitzen, bihardan modura, edo sakontasunez, edo indarrez, edo adostasunez, edo dana dalakoa, tortura politikua izan dan, indarkeria matxistari, baina tortura politikun aurkako mugimenduan be, indarkeria matxistaren ertzau, ez? Begirada hori ez dago gaur gaurkoz, bai? Ongoz dago begirada bat bai emakumiari txarrago, eta gure galde da zea txarrago, bai? Euskal Herrian adibidez, gaina gizonezkoak salatu dabez be bai? Violentzia sexuala beste herrialde askotan isildu indabez. Ondo, seguramente kontadana baina askozaz gehiago pasada, emakume eta gizonetan, bai? Gero indarkeria sexual horretako beste abanik oso bat, ez da? Gero beti goaz be bai, ikusgarri egiten da edo emoten dau kategoria hori bakarrik emoten jakela, ez? Praktika batzuri eta ez beste batzuri. Hori be da, mugimendu feministak berak be landu da modura da abanik oso bat, bai? Da kontinuon oso bat, eta baina horren inguruko begirada falta bat dago, ez da? Sakontze bat, ez? Inkluso prekupazio bat nire gure aldetik, ostra, ez? Tortura izan den indarkeria matxistaren kasuan, emakumezkoen aurkako praktika batzuei, ez dakit, ez? Violentzia sexualarekin gertatzen dena gizarte patriarkaletan. Begirada da paternalista, izan leike errukiarena, karo, orduan gure duintasuna galdu omen dugu, gure ohorea, bai, violentzia sexualen traiektoria inkluso legalki, 80. hamarkadar arte holan kokatzen zen, bai, honorea, ez? Horren galera bat, ez? Hortik be, zikin sentitzarena, eta, bai, hor dagoz narratiba oso batzuk pilo bat urte daukenak ezin dugunak egun batetik, bestera desegin, ez? Baina, behintzak gure proposamena da, ez da iguzen horrek indartu, ze arrisku hori beba dago, bai? Egiten da, alegin handi bat salatzeko, hor pasajatzuna, baina, karo, salaketa horrek ekarri aldau be bai, indartzea emakumeen gaineko estereotipoak, ez? Emakume bati gertadakioken txarrena dala, bai? Eta, bueno, eta zergaitik ez gizonezko bati. Bueno, hor dagoz oso interesgarriak, kontraesankorrak, saiak, diran dinamikak, baina, bueno, merezi da bena, edo ez? Biktimaren papera. Hori da. Astea hor, benga, maitasun guztiaz, zaintza osuaz, errespeto osuaz, goizan, ez? Goizan bide hori egiten da. Hori da, beste sare honetan edo beste itxaso honetan be, badago falta hori, ez? Eta, karo, egiak zerekin dauko zerikusia, ba, hor gertatu den eta norberak zelan bizi izan duen. Hor gertatu den da norberak ze bizi izan duen horrek be, zerikusia dauko be bai, ba, gutako bakoitzak hor gertatu dana aztertzeko ze matresna ditudan, bai? Eta hor badago, hor urten zan, egin gendu zan jardunaldi batzuk, otsailaren 7an, 100 piko emakume elkartu ginen, torturaren reparazioari begiratzeko ikuspegi feministatik, ezta? Eta orduan hor, ba, ez, egiten zan gogoeta bat zan, ez? Ba, edo behar izan bat, bueno, ez, ba, taldeka hitz egiten hasteko, bai, hausnartzeko, bai, bakoitza bere esperientziaren inguruan, ba, bai, mugimendu feministan grupos de autokontzientzia deitzen ziren horiek bezala, bai, konpartitzen hastea apur bat aztertu alizateko, bai, violentzia esperientzia hori betaurreko hauetatik zergaitik. Karo, bestelan dago ondo ez bat, ezin egon bat, min bat, zauri bat, baina batzutan ez dakiuna izena ipintzen, edo izen ipintzen jakon izenak izenari zaio ematen behar den besteko kategoria,
eta orduan, ez dugu permitiduten gure buruari sufritzia hori, bez? Eta izendatu eta esan, bale, hau lantzen noia eta hau aldatzen noia. Ez dakit ulertzen jaten, ez? Horran, reparazioak horrekin beba dauko zerikusia, bai? Norberak, esata, bueno, eske niri gertatu zaidana, egin didatena, baina gertatu zaidana eta guk egin dugun ibilbide honetan, bai? Ulertu, bai? Hor gero sortzen diran dinamikak nundi datozen, ze helburuki daben, ze ondorio dauken, bai? Ze hori gertatzen zaigu gutako bakoitzari, baina baita berri modura, bai? Orduan, bueno, gu ahalegindu gara, bai jardunaldi horretan eta liburuan, erreparazioaren alde hoiei bebai begiratzen da. Iruditzen zitzaigulako horrek be egiarekin dakoala zerikusia, ez? Eta honekin ja amaitzen dut, ez? Egiarekin, hemen daude aktore ezberdinak. Bada estatua, gero daude euskal gobernuak, gero dago euskal gizartea osatzen daben agente pilo bat, ez? Klaro, jardunaldi horretan gehien errepikatu zan berbazan isiltasuna. Isiltasuna. Behiratzen den lekutik behiratzen dela, isiltasunak zerikusia dauko isiltze prozesuekin, gaur daño asko aktibo daudenak, baina baita be hitza hartzeko baldintzekin. Eta entzuna izateko baldintzekin, bai? Orduan, karo, gure proposamena da, bueno, torturatutako pertsonak, talde modura, mende erdi baino gehiagoz, ostra, kriston pausua egizon da makume danok, kriston lan egin da, bai? Salaketa egiten, baldintza txarretan, bai? Inkluso jardunaldietan ikusi izan, bai? Publiko egin daben kasetariak, hartatu daben psikologoak, hartatu daben abokatuak, oraintxe bertan, ikusten dugun moduan, persekuzio horren parte be izan darelako, ez? Orduan, hemen, komunitate batek egin dau lanketa handia. Baina igual, egi osoa jakiteko eta isiltasunak apurtzeko baldintzak aldatzea dagokigu be bai. Eta baldintzak aldatzeko da gure gizarteko baldintzak aldatzea, bai? Hitz egin ahal izateko, espazio segurua dela sentitzeko, eta batez be, irten da beste gauza bada, bueno, eske guk kontatzen badugu guzti hori, beste indarkeria matxistekin gertatzen dena. Baina gero hori nora doa. Horrek ez badauka ondoriorik. Nire naiz punitibista, Eta hemen ez dago ikuspegi punitibista bat, eta Euskal Herriko mugimendu feminista ez nuke esango punitibista denik. Torturatu gehiengoak ez daude espetxea eta eskatzen, Ondorioak esan nahi dut, beste maila batetako ondorioak, bai? Indarkeria hori eten dadin, tresna jartzea, baina baita gure beste erreparazio batzuri begira, ez? Hau da, ez dela bakarrik ikusgarritasuna eta aitortza bat, ez? Hor dago zela, ze bestela sortu aldira berbiktimazio prozesuak, beste indarkeria matxistekin, etengabe ikusten gauden moduan, bai? Ez dakit, oran, bueno, gure alegina da, apurtu da eguzen isiltasunak, baina isiltasunak apurtzeko orduan ardurak, erantzunkizunak, ez da egun ipini, ez? Beti ipini da modura emakumeetan, edo kasu honetan, korpus, torturatua izan den korpusa deitzen diot, esan duan bezala ez garelako bakarrik komisaldegietan amaitu dugunak, sino beste zientoka batzuk, baizetaka ipini daigun geure gizartean, ez? Dala apur bat, torturaren ondorio sozialak, politikoak, kulturalak, lantzeko ardura daukan, ezta? Eta ordu nahiko esati txikitsu bat irakurri, isiltasun horreaz loturi haukona, nire aldetik behintzat horreaz amaitzeko, eta liburuan holan dinogu, isiltasunek presente diraute. Tortura bere baitan biltzen zaituen gauza hori da. Zure gorputza bere egiten duen praktika bat, nahi duenerako erabilgarri. Zer nahi hori ez da bat ere xaloa, baizik eta krudela, maltzurra eta mingarria.
norberaren aurka, pertsona maiteen aurka, ideien eta norberaren identitatearen kontra erabiliko duten zernahi latza. Horregatik, tortura testigantzaren lehen ahotsetako bat da isiltasuna. Esaten ez dena asko da, eta zergaiti asko ditu. Ezin delako, ez delako egin behar, nola esan ez dakigulako, sinisten ez delako. Isiltasuna minaren garrasia da, esaten ez dena, baina egiten duena. Isilgune ugari izaten dira, eta behin eta berriz izututa geratzeko arriskua errepikatzen da. Errepikapen hori gainera, indartsua bihurtzen da, zeren astinalditik haratago irauten dute lotxak eta erruak. Biak ala biak, menderatzen mekanismo bikainak dira. Laberinto bihurtzen zaizkigu eta isiltzeak koipestatzen dituzte. Beraz, inposatutako isiltasunak direla esan dezakegu. Azken finean, hitza hartzeko eta entzunak izateko ditugun baldintzekin zuzenean lotuta dauden isiltasunak direlako. Tortura esperientzia kontatzean, izan badira isiltasunaren eremu horretan gordetzen ditugu ñabardura asko, ulertuko ez gaituztelakoan, oker interpretatuko direlakoan, kontatzeak zer eragingo digun ez dakigulakoan. Bai? Eta hor, bereziki, iruditzen zaigu importantea gogoratzea gure gizartea matxista izaten jarraitzen duela. Orduan, egia horiek eraikitzeko, kontakizun horiek kontatzeko oso presente daukagu tamalez, entzungo gaituen gizartea matxista da. Orduan, importantea da eraldaketa horretan eragitea, bai? Aldi beran guk be hitza gehiago hartzeko eta elkarrelikatze horretan bai liburuan proposatzen den bezala reparazioak dauka dimentsio intimoa, pertsonala eta kolektiboa. Eta elkarrelikatzen dira, bai? Ez da nahikoa instituzionalarekin, ez da nahikoa psikologora joan eta trauma gainditzarekin, trauma dagoen kasuetan, ez? Baizik eta, ez? Prozesu asko behar dira elkarrera ginean eta batez be, zauri sozial kolektiboa desegitari begira eta Euskal Herria emanzipatuago bat edo feminismotik hurbilago egongo den Euskal Herria bat amesten baldin badugu besteak beste.